Antzararen hegaldia. Konturatu ahal zarete nosbait antzarek zerutik nola bidaiatzen dute? Zein itxura daukate? Zein letra osatzen dute? Bai, asmatu duzue, nube itxura daukate, baina ba alda kizue zergatik. Hegazti gehienak lurralde batetik bestera emigratzen dutenean taldean egiten dute bidaia. Taldean bidaiatzen dutenean eta hogei itxurarekin askoz ere azkarrago bidaiatzen dute. Lehenengo antzarak indar asko egin behar du, baina bere egoek uhin batzuk sortzen ditu besteei hegan egiten laguntzen dieten. Beraz, ilaran azken aktuazenak errazago daukate, besteak uhinak eta energia eristen dute. Antzara bat taldetik irteten bada, segituan nabarituko du bakarkako bidea oso zaila dela. Haizeari bakarka aurre egin beharko dio, eta horrexeagatik segituan itzuliko da taldera. Taldean lan egitea askoz ere arinagoa da, bata besteari laguntzeko aukera baita. Lehenengo antzara asko nekatzen denean, azkenaren postuan ipiniko da deskantzatu ahal izateko. Eta horrela, lan gogorra txandaka egin dezakete. Modu honetan dobik egiten dute lan, eta lan gogorra txandakatuz egiten bada, errazagoa izanen da benetzat. Hegan egiten doazen heinean, karrank egiten dute. Oihu hauek lehenengo antzarak animatzeko keinuak besterik ez dira. Bateak daudenean besteen animoak asko animatzen eta laguntzen gaituzte. Antzara bat gaixorik dagoenean edo oso nekatua dagoenean taldetik irteten da, baina ez dute inoiz bakarrik uzten. Beste antzara batzuk laguntzen dute hau berreskuratu edo hil arte. Ez dute inoiz inor bakarrik uzten. Lagun bikainak dira, ez dute inoiz inor bakarrik uzten. Ikusten duzuenez, antzaretatik asko dugu ikasteko. Askotan pentsatzen dugu gizakia dela animaliarik jakintsuena, baina oraindik asko dugu ikasteko. Beraz, gai izango gara orduan antzaren moduan elkarrekin hegan egiteko?